Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu. Lehenik eta behin, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Urreparaz etorriko da platora. Eta ondoren, Nafar Ateneoko Ines Castillarekin hitz egingo dugu. Dena den, lehenago, has gaitezen beste edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1904 maiatzaren 11an Salvador Dalí hil zen. Gainera, maiatzaren 11an ere, baina 1916 urtean, Camilo José Cela, Asturiasko printzaren saria, 1987an, literaturako Nobel saria, 1989an, eta Cervantes saria, 1985an jaio zen. Horretaz gain, 1922 maiatzaren 11an, Francisco Umbral, Asturiasko printzaren saria, 1986an, eta Cervantes saria, 2000 urtean jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1981 urtean, Bob Marley reggae musikari jamaikarra hil zen. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Hirurogeita hamabost koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean 142 lagun ospitaleratuta daude, hauetatik 29 zainketa bereziko unitatean. Nafarroko fiskaltza etxeratze agindua mantentzearen aurka agertu da. Nafarroko gazten erdia baino gehiago uste du koronavirusak haien ongizate emozionala kaltetu duela, baina ia 80%-a pozik dago daraman bizi moduarekin. Nafarroak turismo seguru iraunkor eta inklusiboren aldeko apustua eginen du Fitur 2021. Ezgaitasun aitortua duten personek eta 65 urtetik goitikoek laguntza eska dezakete protesiak, gurpila aulkiak, betaurrekoak edo audifonoak bezalako produktuetarako. Iruñako udalak harrera egin die Iruñako hizkuntza eskola ofizialaren ordezkariei udalak ekitaldi honetan eta Europaren egunaren karietara kultur eta hizkuntza aniztasunaren inguruan egindako lana baliotsi nahi du. Zabalguneko Zibibox berria Salestarrenean hiru solairuko eraikina izanen da eta 400 pertsonendako ekitaldi areto bat eta Ziga eta Sarasateren ondaregunea izanen ditu. Arga errekan zubia eraikitzaren alde agertu dira baraina indarrak. Erroldatuakoen 103% bostak soilik eman du iritzia udalak antolatutako galdeketan. Datorren larun batean Elizondon eginen den manifestazioan parte hartzeko deia egin du Aroztak Lekarozko Aroztegia proiektuaren kontra dagoen herri ekimenak. Piribus, Pirinioetako bihotzera bidaia erakusketa ibiltaria Iruñan izango da datorren maiatzaren 23 bitartean. Beethoven Collage kontzertua Baluarten asteazkenean maiatzak 12an arratsaldeko 8:00. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar gure xaharrak antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da arratsaldeko 7:00 Nafarroako Antzerki Eskolan 8 € sarreraren truke. Gainera, asteazkenean ere eta ordu berean, Eman Zesarri Zesarrena liburuaren aurkezpena egongo da Katakraken. Ostiralean bestalde, Bihotz taldearen kontzertua egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 7:30. Larunbatean, Itzal Magoaren eskutik magia ikuskizuna egonen da Iturramako Zibiboxean 4 urtetik gorako aurrentzat. Bi saio eskainiko ditu, lehenengoa goizeko 12:00 eta arratsaldeko 6:00 bestea. Eta bukatzeko, larun batean arratsaleko 5:30 hasita, 6 eta 11 urte bitarteko aurrendako zianotipia eta marrazki zuriaren inguruko tailerra egongo da Kondestable jauregian 2 € sarrerarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, fiskaltzak ez dio Nafarroari etxeratze aginduari eusten uzten, alarma egoerarik ez badago. Gainera, osasuna 4,5 urtez laguntza publikorik gabe geratuko dela ere azpimarratzen du gaurko azalean. Argazkiaren bidez, Volkswagen Nafarroan 5.000 bat ibilgailuk piezak iristea espero dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, hezkuntzak lanaldi jarraitua airean uzten duela aipatzen du, COVID-aren arabera moldatzeko. Bestalde, gaur, herribarruko bideetan 20 eta 30 km/h muga indarrean jarriko dela jakinarazten du. Kirol arloan, Zabaleta 3 urte geroago eskuko txapelketara itzuli dela nabarmentzen du. Eta bukatzeko,
Zalakaini eta Ziordiako sukaldariei Madrilen omenaldia egin dietela aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Epaileek Nafarroako etxeratze aginduari buruz gaur erabakiko dutela dio titularrak, fiskaltzak aurka egin baitio. Argazkiaren bidez, Iruñeak balazta zapaldu duela nabarmentzen du, zirkulazio abiaduran murrizketak ezarri baitituzte. Horretaz gain, 60 urtetik gorako 10 pertsonatik 9 gutxienez txerto dosi bat jaso dutela jakinarazten du azal honek. Baita Nafarroan beste 2 pertsona gehiago hil direla ere, haietako bat 47 urtekoa. Bestalde, Iruñeko zibibox handiena salestarren orubea izanen dela aipatzen du. Gai aldatuz, 2 sugegorrik 8 eta 9 urteko 2 haur ospitalera bidali dituztela jasotzen du. Eta amaitzeko, Artxanko Osasunako presidente ohiaren hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, ez duela lotxarazteko moduko ezer egin. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak Madrilek espetxe politika finkatzen duela eta Lakuak bere aplikazioa kudeatzen duela nabarmentzen ditu. Argazkiaren bidez, Israelek Gazan beste hilketa bat eragin duela jakinarazten du. Eta azkenik, Euskal Herrian dagoeneko 1.000.000 lagunek dosia jaso dutela aipatzen du. Berriara pasako gara. 18 urteren ondoren itoitzeko urtegiko udalei ordaina ematea aztertuko dutela dio albiste nagusiak. Argazkiaren bidez, Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak pisu simbolikoko eta politikoko sinadura burutu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Jerusalemen indarkeria etenik gabe handitzen ari dela azpimarratzen du Berriak. Bestalde, Nafarroako fiskaltza etxeratze aginduari eustearen aurka azaldu dela ere jasotzen du azalean, eta epaileak gaur ebatziko duela. Gai aldatuz, defentsako abokatuek 13/13 auzia irregulartasunez betea dela salatu dutela ere nabarmentzen du komunikabide honek. Azkenik, kirolarloan Ester Arrojeria beraberako jokalariari eta Elezkano eta Zabaleta binakako txapelketan txapeldun izandakoei eskaintzen die tartea. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Gribafora da, bizilagun bat Espainiako poliziaren esku uzteko iruzur egiteagatik zigortu dutela azpimarratzen du komunikabide honek. Bestalde, Barainaindarrak Arga ibaian zubia eraikitzaren alde agertu direla ere jakinarazten du. Eta amaitzeko, parlamentuak itoizko urtegiak kaltetutako herriei kalteak konpentsatzeko neurriak aztertuko dituela ere aipatzen du. Pasagaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, asteartean, mendebaldeko eta ipar mendebaldeko haizea izango dira nagusi, eta kostaldean biziago ibiliko dira. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, eta 15 eta 18 gradu artekoak izango dira. Zeruan, odeiguneak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta noizean behin eta han hemenka euri pixka bat egingo du, baina orokorrean gutxi. Bihar, asteazkenean, eguraldi aldakorra eta ezegonkorra izango dugu. Goizean, hego mendebaldeko haizea nagusituko da, ateri eutsiko dio eta zeruan ostarteak izango ditugu. Arratsaldean, ordea, mendebaldeko eta ipar mendebaldeko haizea zakar sartuko dira, batez ere kostaldean. Lainotzera egingo du eta zaparradak botako ditu, orokorrean zaparrada txikiak. Nafarroa hegoaldera tantaren bat iritsi daiteke, baina orokorrean ateri egongo da. Temperatura maksimoak igo egingo dira, 18 eta 20 gradu inguruko balioak espero ditugu. Orain Josu Reparaz dugu gurekin hemen, bera Nafarrako ikastolen elkarteko zuzendaria da. Kaixo, Josu. Kaixo. Zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi. Ongi baita ere. Pozten naiz. Geroz eta elkarrizketa gehiago hemen platoan. Hori, ez? Zia ba joaten garen normaltasuna berreskuratzen eta bizitzea normala egiten. Zuk ikastoletan zer moduz zabiltzate? Bueno, ba, ikasturtea hasi genuen beldur handiarekin eta hori, ez? Ba, sensazio erabat berriarekin. Baina egia da urtean zehar egoera nahiko ona izan dela, erakutsi dugu
ikastetxeak orokorrean ez garela kutsadura zentroak, eta egia da izan dela oso urte gogorra bai langileentzat, bai familientzat, bai ikasleentzat, baina uste dut denon hartan lortu dugula, ba hori ez, hezkuntza presentziala bermatzea, eta osasuna ba, neurri handi batetan ere ongi joan izatea. Orduan edukien aldetik guztia berdin mantendu da? Ala nolabait moldatu behar izan duzu egian erritmoa jeitsi? Ala... Bueno, bai gertatu da, urtean zehar egon direla tarteka gela konfinatuak, horre sortu ditu erritmoan aldaketak, zenbait ikasle egon dira ere konfinatuta bere etxeetan, ba, familian eta ba, kasuak egon direlako, eta orduan bai egon egin behar izan dira egokitzapen handiak, noski ez da mantendu urte horoko ritmo uniforme hori. Yeah. Eta orain, urrengo ikasturtera begira? Bueno, ba, oraintxe gaude oraindik ere zalantzaz beteta, hezkuntza departamentuak bai atera ditu ja zenbait berri urrengo ikasturterako, mantenduko dira aurten bezala 20tik gorako ikasle kopuruetan bikoizetak egingo dira geletan, adibidez aurre hezkuntzan, egongo dira pertsona osagarriak ere lehen hezkuntzan eta DBH-en, baina adibidez ordutegiari dagokionez oraindik ez dago erabaki garbi bat. Bai izan da nahiko orokorra, bai familien ordezkariek, bai titularrek, bai hainbat erakundek eskatzen dutela orain arteko egon den ordutegi zatitua, goiz eta arratsaldez mantentzea, baina gobernuak ez du oraindik erabaki bat hartu, eta erabaki hori omen dago COVID-aren bilakaeraren menpe. Orduan ez da jakingo, oraindik zein izango den urrengo ikasturterako ordutegia. Orduan zuek, urrengo ikasturtea prestatzerako orduan nola zabiltzate? Pixkat aukera desberdinak baloratu? Bai, ba hori da, igaz ikasturtea horrela hasi genuen, eta aurten ere ba, berdintzu, ez? Ez dakigulako azkenean lanaldi trinkoa izango den horret dakartzan ondorioekin, ez? Bai jantokiaren antolaketa, bai garraioaren antolaketa, eta bar. Orduan, bai, egin behar dira bi estenatoki, bata, normaltasuna bueltatu ez gero, goiz eta arratsalde zeukaten ikastetxeek, ikastolek, ordutegi mantendu behar badute hori da bat, eta derrigorrez hezkuntza zerbitzuk horrela aholkatzen dutelako trinkoa izan behar bada, ba, antolaketa erabat berria egin behar da. Eta orain, bueno, datorren astean, ez, okerezanago, hasten da aurre matrikulazio epea, zeintzuk dira epe horiek? Bai, ba, aurten inoiz baino beranduago, maiatzaren 17an hasiko da, eta maiatzaren 21an bukatuko da. Aste horretan, izango da, aurre eta lehen hezkuntzako aurre matrikula data. Eta urrengo astean, 24ko aste horretan, izango da, bigarren hezkuntzako aurre inskripzio data, bai. Eta, bueno, zuk zergatik komendatuko zenuke, ez, ikastoletan egitea? Aurre matrikula hau? Bueno, egia da gure ereduarekin hor gaudenok, bai familiak, bai langileak pozi gaudela. Gure izaera kooperatibistak ematen digu margen handi bat ba, gobernuek eskatzen dituzten hainbat gauza, ez? Adibidez, ordutegia betetzea edo kurrikuna betetzea, hortik haratago goaz eta badugu aukera izaera kooperatibo horri esker ba, programa berriak, bereizgarriak izateko ikastoletan, ez? Eta adibidez horren ondorio dira, ba, jarri ditugun hainbat eta mai proiektu azkeneko urteetan, adibidez, jazarpenaren kontrako proiektua Kiba izenekoa oso oso emaitza onak ematen ari dena, bada horietako bat, ez? Ikastolek duten autonomia mundu horretan eta familie daukaten gaitasuna baita ere beraien seme-alabentzat nahi duten heziketa aukeratzeko, ba, hortik sortzen dira hainbat eta hainbat proiektu. Ikastolak sortu zirenetik izan dira, nik uste dut aintzindariak, eta izan dira beti hori, ez? Ba, aurrera begira jarri direnak beti, bere garaian izan ziren lehenengoak apostua egiten euskara izan zedin ba, hezkuntzako hizkuntza nagusia, horretan sartu ziren buru belarri, orduan hasi ziren esperimentatzen hain ezaguna den inmersio programak, izan ziren aintzindariak ere ba beste hizkuntza berri batzuk sartzen hezkuntza sisteman, eta hainbat mundu berri arakatu dituzte urte hauetan zehar. Eta adibidez, jakiteko, ze programa lantzen dituzuen, nola egin daiteke? Nonbait duzuen informazio hori eskuragarri, ala zuen gana jo daiteke moduren batean? Bai, bueno, alde batetik dago ikastolen elkarteko web horria, bertan informazio asko aurkitu daiteke, eta gero norberak, familia bakoitzak,
aukeratuko lukeen ikastolaren arabera badu aukera ere sartzeko bere web horrietan, edo agian egokiena dena da bertara deitu, ikastolara deitu, eta ezagutzea lehenengo eskutik ikastolan bertan zeintzuk diren ikastolaren zerbitzuak, zeintzuk diren ikastolaren planteamendu metodologikoak, zeintzuk diren ikastola dituen elementu bereizgarriak. Uste du familientzat beti dela momentu oso garrantzitsua aukeratzea bere seme-alabentzat horren beste urtetan ikastetxea izango dena, horrek uste dut ongi pentsatu behar dela, ikusi behar direla aukera bezberdinak, eta horregatik uste dut aukera ezin hobea dela ikastola bertara joan, hitzordu bat eskatu, ikusi instalazioak, ikusi egiteko moduak, eta baita ere ezagutu zeintzuk diren ikastolaren hori ez, proiektu garrantzitsuenak. Orduan, nolabaiteko ate irekien jardunaldiak ez dituzu egiten, ala, esan nahi dut, deitu behar da ez, eta orduan, individualki bertara joan, ala egin nahi duzu ere egun batean pixkat irekiago denen? Bueno, pandemia egoera honek ekintza, ezagitez, ondi hauek ere nola bai mugatu ditu. Egia da, egiten ari direla eta egin direla horrelako bizita virtualak, batzuetan egin direla bizita presentzialak oso talde txikitan, eta orduan bai, egon dira hainbat modu eta daude oraindik ere eta egingo dira eta irekiak, baina beti talde txikietan. Baina nik uste dut, zenbaitetan familia baituztela beraien kezka oso partikularrak, eta horiek ez dira ausartzen planteatzen olako jende aurrean. Orduan nik uste dut, bakarkako bilera horiek ere oso garrantzitsuak direla, ze familia bakoitzak azaldu dezake ez, duen kezka adibidez, ez duelako euskara ezagutzen etxean eta horrek ze ondorio izan ditzakeen beraien etxeko bizitzako erritmoan, ea nola lagundu dezaketen etxeko lanetan, orduan badira hainbat galdera oso zehatzak direnak, eta agian jendea usatzen ez dena egitera jendea aurrean. Horregatik, guk beti aholkatzen ditugu ere bakarkako bilera hauek, izaten direlako oso lagungarriak familia dituzten kezka konkreto horiei erantzuteko. Eta kezka orokorrak zeintzuk izaten dira euskararen inguruan gehien bat? Bai, aukeratzen dutenean ikastola bezalako eredu bat, zenbaitetan familiek ikastolako hizkuntza izango den hori ezagutu gabe horre bai eragiten die kezka puntu bat, ez? Nola lagunduko dioten umeari etxean etxeko lanetan, ea horrek sortuko duen gero horrelako ezintasunen bat, horrelako gaiak dira oso arruntak, ez? Egia da, ja, 50 urtetik gorako esperientziaren ondoren garbi dagoela hori. Honek beste hizkuntza batetan ikastea beti dela berazgarria, beti dela interesgarria garunaren garapenean, beti irekitzen dizkizula ate berriak, mundu berriak ezagutzeko. Esperientzia hori ja dago oso kontrastatua eta nik uste dut familiak lasai ateratzen direla, ez? Eta beti esaten diegu, helburua ez da zuek egitea etxekolanak umeak egin behar ditu eta ikastolatik beti sustatuko dugu autonomia eta bai eskatuko dizaizue zuek hori antolatzea, egitea beti txokolanak aldela ordutegi jakin batetan, toki egoki batetan, zuen presentzia bermatzea zenbat momentutan, baina berak egin behar du lan hori modu autonomoan. Bestalde, ikastolak ez dira bakarrik ez, ikasgela barruan gertatzen den hori, ezakit nola esan, hizkuntza bezala ez, ezagutzen dugun hori, baizik eta haratago doa nola baitez, kultura aldetik eta... Bai, aipatzen duzun hori uste dut oso garrantzitsua dela, eta hori bai izan da ikastolen elementu bereizgarri bat. Ikastolak sortzen direnean, sortzen dira hori ez, euskera indartu nahi delako, euskera bizi berritu nahi delako, eta bizi berritze hori ez da bakarrik gela barruan emateko, horrek behar du gizarteratzea ere. Orduan, honekin batera, ikastolak izan dira, hori ez, tokian tokiko hainbat elementu kultural berreskuratzen lagundu dutenak. Esan dezagun, olentzeroak zenbait tokitan, santagerak, inauteriak, beti implikatu dira ikastolak egon diren herrian eta eremuan, ez? Implikatu dira maila askotan, ez? Ekintza kulturala gutaz gain, izan dira oso dinamikoak hainbat ekintza sustatzen. Eman dezagun, ibai ertza garbitzen, garbitasun kanpainak egiten, zaharretxetan dauden pertsonekin implikatzen,
Orduan beti bilatu dugu gizartearekin lotura hori. Eta hori bai izan da ikastolen egiteko garrantzitsu bat, eta gaur egun ere hori guretzat oso oso garrantzitsua da. Eta beti izaten dugu, eta horiek dira momentu honetan gure berrikuntza ildo nagusienetakoak, ikastolan ikasten dena ez dela izan behar bakarri benetakoa, baizik eta izan behar dela erabilgarria. Orduan ikaslea jartzen ditugu, ikasi duten hori bai edukiak izan, bai prozedurak izan, edo bai jarrerak izan, praktikatzen bizitzako beste hainbat egoeratan. Ez? Eta egoera horiek dira egoera familiarrak, dira egoera sozialak, dira egoera profesionalak. Orduan, bai da guretzat oso garrantzitsua aipatzen duzun hori, ez? Nolabait, gizarteari eskaintzen diogu zerbitzu bat, eta gizarteak guri ere eskaintzen dizkigu hainbat baliabide, hori ez, hezkuntzak aurrera egin dezan. Orduan nolabait gurasoen eta familien inplikazioa ere beharrezkoa da? Zalantzari gabe, ikastolak dira gurasoen kooperatiba, Nafarroako kasuan, horrek ematen duio protagonismo handi bat familiei, eta egia da guk ez dugu ulertzen hezkuntza inola ere nolabaiteko familia eta ikastolaren arteko lotura hori gabe. Oso garrantzitsua da ahalik eta modurik koherentenean planteatzea hezkuntza, behar dugu jakin elkarren gandik nola doazen gauzak, behar dugu kolaborazioa bai familiek ikastolarena eta bai alderantziz, eta orduan ikustu dut, eta hori da bizipen bat oso barrenatua dagoena, nolabait familia handiago bat osatzen dugula, ez? Eta ikastoletako familiei galdetzen zaienean beraien satisfakzioa nolakoa den ikastolarekiko, hori izaten da inzuzen ere asko baloratzen duten zerbait, ez? Elkarlan hori, elkarrekin aritze hori, informazioa etengabe izatea bi aldeetakoa, eta bueno, horrek sortzen du ere nolabaiteko konfiantza ikasleengan, ez? Konfiantza ikusten dutelako bai gurasoak eta bai irakasleak eta beste langileak elkarrekin ari direla proiektu batetan. Eta ikastolek bestelako zerbitzuak ere eskaintzen dituzte? Bueno, imaginatzen dut agian ikastola bakoitzak izango dituela, ez? Bere berezitasunak? Bai, egia da, kooperativista izaera horrek bai egin duela egotea beti familien beharrak identifikatzen eta familien behar hori erantzun nahi izaten, ez? Horrela sortu ziren jantokiak, garraioak, horrela sortu ziren baita ere goizetan ikastola hasi orduko aurretik dauden zerbitzu ordu horiek, ez, deitzen diogunak, ez, harrera gela edo zerbitzu goiztiarra, horrela sortu ziren eskolaz kanpoko hainbat eta hainbat ekintza momentu desberdinetan, bai eguerdietan eta bai klase ondoren, horrela sortu dira ikasleak tarteak dituztenean hor ikasiala izateko aukera izatea ikastolan bertan, egia da, joan garela beti aberazten, beti ere familien behar horiei egokitzeko helburuarekin. Orduan, oberena eta erresena da zuzenean, ez? Ikastola konkretu batekin harremanetan jarri eta ezagutzea zerbitzuen bakarra. Bai, hori da, ez? Badira zerbitzu batzuk direnak oso oso orokorrak, ez? Esan nahi dut, aipatzen dugu jantokia, aipatzen ditugu eskolaz kanpoko hainbat ekintza, aipatzen dugu zerbitzu goiztiar hau, osea, hainbat zerbitzu dira amankomunak, baina horretaz aparte ikastola bakoitzak izan ditzake ere bere zerbitzu propioak eta diozu moduan egokiena da bertara hurbildu eta zuzenean ezagutzea. Eta horrein bizi dugun garaio honetan somatzen duzu agian ezakit familien aldetik aldaketaren bat kezkatuago daudela, ez? Covidarengatik, neurriengatik, nola aldatuko diren gauzak? Egia da Covidak aldatu dituela gauza asko. Igazko ikasturtea hezkuntza presentzial bat izan gabe izan zen, egia da, bueno, saiatu ginen ahalik eta hobekien egiten, eskerrak ikastole bazikoaten ja aldez aurretik nolabaiteko tradizio luze bat zerbitzu digitaletan eta hezkuntza digitalean, baina garbi dago hezkuntzak behar duela izan presentziala. Nik uste dut, bai aldatu direla gauza asko, ja ez dira ematen, orain arte ematen ziren batalde handitako elkarketak, ez dira egiten gelako bilera orokorrak, ez dira elkartzen jolastokietan ume guztiak nahastuta bere gurasoekin
ikastola bukatu ondoren, orain daude talde zehatzan, azten ez direnak, gurasoen presentzia ere askoz txikiagoa da. Orain ikusten gara maskarillarekin, maskararekin, orain aldaketa asko eman dira, eta egia da honek oztopo bat sortu duela, esan nahi dutez, onelako bizipen komunitario horretan. Bakoitzagon gara askozaz ere, sartuago gure etxeetan, gure munduan, eta nire uste dut hori berreskuratzea guretzat oso garrantzitsua da. Familia askok bai bizi izan dute, lasaitasunez, esan dut, ikusi dutelako ikastoletan egin diren aleginak osasuna zaintzeko oso handiak izan direla, eta ikusi da baita ere kutsadurak oso txikiak izan direla, eta sentitu dira oso lasa ikusi dutelako ikastola bai dela toki ziur bat, beraien seme-alabak osasuna modu egokian izan dezaten. Ba, ez dakit bukatzeko ez, zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken, zerbait ahaztu zaigun garrantzitsua esateko ikastolen inguruan? Bueno, aipatu ditugu ikastolako hainbat proiektu bereizgarri, nik uste dut ikastoletan badagoela elementu bat oso garrantzitsua, eta da hizkuntzen trataera, guretzat eleaniztasuna oso garrantzitsua da. Nahi ditugu ikasleak hemengo hizkuntzan, hemengo kulturan eziak, hemengo hizkuntza eta kultura maiteko dutenak, baina nahi ditugu ikasleak baita ere mundura irekiak, ez? Eta mundura irekitze horretan hizkuntzak oso garrantzitsuak dira, bai inglesa, bai frantsesa, zenbaitetan baita ere alemana, eta beti gure helburua da ez ikasleak izatea biltegi bat gramatikala edo hiztegiari dagokiona, nahi ditugu ikasleak hizkuntza horretan komunikatuko direnak. Orduan ikastoletan egiten den alegina hizkuntza batetan ikasten dena bestean aprobetxatzen garrantzitsua da, hizkuntzen arteko koordinazioa garrantzitsua da, eta horregatik bete esaten dugu garela euskaran ardaztutako eredu eleanitz bat. Primeran, ba, mila esker guztien honen berri emateagatik, eta mila esker zuei. Bueno, urrengo astetik aurrera aurre matrikulazio dira. Hori da. Oso ondo, eskerrik asko. Zuri. Udalerrietako albistetara pasako gara. Berriebeitin, ostiralean, maiatzaren 14ean Nordic Walking Martxa eginen dute, eskumakilekin ibiltzen ikasteko. Artikatik abiatuko dira goizeko 9etan zendean barna ibilaldi bat eginez, eta izen emateak Artikako eta Berriebeitiko kirol instalazioetan egin daitezke, abonatuek 5 € ordainduz eta 7 € abonatu gabekoek. Eta horretaz gain, aurten ere, pandemiaren ondorioz, ezinezkoa suertatu da ohikoa den euskararen jaia antolatzea. Helburu ezberdinak ditu jai horrek, baina horietako bat euskarari ikusgarritasun soziala ematea da. Xede horri begira, ohiko jairik gabe udalak euskararen inguruko zikloa beratxa antolatu du, adin ezberdinetako publikoari zuzendua. Zikloaren barne, maiatzaren 24-tik ekainaren 6-ra euskara maitatzen hasteko hitzak erakusketa izanen da. Ekainaren 1-an eta 2-an aurrentzako jolas dinamizatuen bi saio eginen dira kalean, Artikan eta Berriogoitin. Ekainaren 2-an, Euskaraldiaren inguruko biziprest gehiago gara dokumentala eskainiko dute. Ekainaren 3-an, gurerara bertsolaritza musikalizatu ikuskizuna izanen da. Ekainaren 4-an, euskarazko laburmetraien emanaldia. 5-ean, flamenkoa euskaraz egiten duen Sonakai taldearen kontzertua, eta 6-ean Zirika Zirkusen hemendik ara azken ikuskizuna. Jarduera guztiak doain dira eta informazio zehatz guztia agendaren atalean dago eskuragarri. Berriozarren, udalak hiri udalekuak antolatu ditu uztailaren 26-tik abuztuaren 13-ra, 2009 eta 2017 urteen artean jaiotako aurrei zuzenduta. Euskarazko eta gaztelaniazko taldeak osatuko dira eta langile kalifikatuek zainduko dituzte behar berezidun aurrak. Behin-behineko izena emateko epea zabalik egonen da maiatzaren 13-tik 20-ra, telefonoz ala webgunearen bidez. Behin-betiko izen ematea maiatzaren 25-ean eginen da 5-etatik 7 erdietara udaletxeko kultura arloan, eta prezioak errenta aitorpenaren arabera kalkulatuko dira. Bestalde, maiatzaren 10-etik 15-ra Berriozarko udalak Rios Renovables enpresaren bitartez, LED lanpara berriak jarriko ditu argi zaharrenak dituzten Berriozargo kale eta plazetan.
Argiak aldatzeko bi saski kamioi erabiliko dira aldi berean. Beraz, zirkulazioa zatika moztuko da eta horrek zirkulazioaren noranzko bati edo zirkulazio osoari eraginen dio. Argiak aldatzen diren bitartean. Zirkulatu ez, baina aparkatutako ibilgailuak atera eta sartu ahal izanen dira aparkalekuetara edo garajeetara. Eta agendari dagokionez, larun bat honetan, Javi Izurietaren Las Luces del Barro kontzertua egonen da entzunaretoan publiko guztiarentzat. Ondoren, igandean, Benzidos antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da arratsaleko 7 eta 5 € sarrerarekin. Burlatan, batetik ostiralean Iñaki Urrutiaren monologoa egongo da arratsaleko 8 kulturetxeko antzokian. Sarrerek 14 € balio dute aurrez eta 16 leiatilan. Eta bestetik, larun batean, Gusi eta Maialen Lekunberrik kontzertua eskainiko dute Agustikoen akustiko zikloaren barne. Kontzertua 7 izanen da kulturetxean eta sarrerak 3 € eskura daitezke online eta 5 € leiatilan bertan. Iruñearekin amaituko dugu. Udalak harrera egin die Iruñeko Hizkuntza Eskola Ofizialeko ordizkariei. Maiatzaren 9an igandearekin Europaren eguna ospatu zen eta data horren karietara udalak ekitaldi formal honen bidez Iruñeko Hizkuntza Eskola Ofiziala balioetsi nahi izan du hizkuntzak ikastearen alde egindako ekarpenagatik. Udalak ere eskertu die haren ordezkariei eskolak egiten duen hezkuntza, kultur eta aisia jardueren sustapena. Beti ere, eleaniztasunaren bidez, Europako herriak hobeto ezagutzeari lotuta. Herritarren aferen batzordeak, maiatzaren 4an onetsi bezala, udalak Iruñeko Hizkuntza Eskola Ofizialarekin harremanak estutzea bilatuko du prestakuntzan eta hizkuntza eta kultura aniztasunaren edapenean egiten duen funtsezko lana bultzatzeko eta arekin elkarlanean aritzeko. Iruñeko Hizkuntza Eskola Ofizialak 43 urte daramatza eleaniztasunaren eta hirian, aisia eta kultura jarduerak sustatzenen alde lan egiten. Ikasturte hasieratik instituzioa aurrez aurreko eskolak eskaintzen ari da, baina gela hibridoetan, osasun segurtasuneko aurreikuspenak betetzen direla bermatzeko. Eskolak honako hizkuntza ofizial hauek ematen ditu. Ingelesa, frantsesa, alemana, italiera eta euskara. Hala ere, urte berezi honetan hizkuntza ez ofizialen saioei uko egin behar izan zaie, txinera, japoniera eta gaztelania atzerriko hizkuntza gisa. Bere irakaskuntza erdi presentzialaren kalitatea Erasmus Plus tituluaren bidez egiaztatu da, zeina Espainiako beste hizkuntza eskola batek besterik ezpaitu lortu. Datorren hilabetean amaituko den 2020-2021 ikasturte honetan, Iruñeko Hizkuntza Eskola Ofizialean profil anitzetako 3.700 lagun inguru daude matrikulatuta. Ekainean irekiko da epea datorren ikasturterako matrikula egiteko eta irailera arte luztatuko da. Eta gaia aldatuz, Zabalguneko Zibibox berriak, Salestarren ikastetxe ohiaren Orubeko 7. lurzatian eraikitzea aurreikusten denak, sotoa, beheko solairua eta 3 solairu izanen ditu, energia kontsumoa ia nulua eta irudi berezia eta erakargarria, ingurunearekin bat. Bere zuzkiduren artean izanen dira 400 lagunendako ekitaldi areto bat. Egun, kondestablen dagoen Pablo Sarasate Museo aretoa eta Javier Ziga pintorearen inguruko erakusketa iraunkorra barne hartzeko guneak, beste areto batzuk, ikasgelak eta jarduera guneak. Zibibox zentroak, kultura eta gizarte garapenerako erabilera anitzetako ekipamenduak dira, eta herritarren eskura jartzen dituzte topaketa, prestakuntza, sortze eta informazio guneak, beren ekintza esparruaren barruan balio eta interes kulturalak sustatzen laguntzeko. Zibibox sarea gaur egun hiriko 7 auzotan banatzen da, Zabalguneko Zibibox izeneko Blanka de Navarra ikastetxeko ikasgelak barne. Zentro horiek gertuko espazio gisa proposatzen dira, irekiak, gertukoak, irisgarriak eta programa zabala eskaintzen dutenak. Iruñeko udalak espazio horiek ikastaroetan, lantegietan eta gizarte eta kultur jardueretan oinarritutako ohiko programa batez hornitzen ditu. Hiriko kultur programazioaren parte nagusi baitira. Era berean, kultur eta gizarte hornidura horiek guneak lagatzen dizkiete modu jarraituan edo unean-unean entitateei, elkartei eta kolektiboei, beren jarduerak gara ditzaten. Azken finean, Zibibox sarearen bitartez, udalak kultura eskuratzeko eskubide unibertsala bermatu nahi du. Kultura guztion onura gisa ulertuta,
eta herritarrek hiriko bizitza kultural horretan parte hartzea sustatuz. Kaixo, Inez, zer moduz? Bai, kaixo, egunon, ongi eta zuek. Ongi, ongi baita ere. Konta egu zuze berri Nafar Ateneotik. Bai, ba, bueno, azken hilabete hauetan ari gara gauza gehiten, gauza politak, eta adibidez aurreko hilabete, askonez aurreko hilabetean egin ditu unegitik, eta urrengo hilabeterako planifikatuta daukagunekin. Orduan, bueno, apirilean egin genuen lehenbiziko gauza izan zen, aurreko hilabetean abian jarri genuen Nafar Ateneo poesia sariketaren irabazleari sari eman, eta pues, hilabete honetan egin zuzen izan da Nerea Balda, Nerea Baldari eman genion saria, ez dakit da, Nafar Ateneo lehiaketa da gai bakarrari euskarazko poesia sariketa, eta aurtengo gaia izan zen etorkinak, oso poesia polita aurkeztu zuen Nerea Baldak, epaian egon ziren Irati Goikoetxea, lehenbiziko edizioko irabazlea, eta Jose Mari Zendoia beharreneko, eta aurtengo hirugarrenengoa izan da. Bestetik, liburuaren eguna izan zela eta, baliatu genuen iaz Iruña iria poesia sariketaren irabazlea, berarekin saio bat edukitzeko hemen kontestablen, bere liburuaren inguruan hitz egiteko, eta baita euskarazko poesiaren ahots berriak, eta emakume gazte asko ari direla poesia idaztera animatzen, eta bueno, hor solasaldi polit bat izan genuen, eta handik astebetera erronkan izan ginen, Oihana Garmendiaren, ba, uste dut ez dudala izan esan, iazko Iruñeriko sariketaren irabazlea Oihana Garmendia izan zen. Nerekin eduki genuen solasaldia eta liburu aurkezpena hemen kontestablen, eta handik astebetera Errunkarin ere egon ginen, Josu Jimenez Maiarekin egon zen ba, liburuaren ingurua solasten eta errezitatzen, eta oso saio politak izan ziren. Eta bukaeran, bueno, hilabetero egiten dugun bezala, Jose Miguel Vidador poesia taldea bildu ginen, aurten kurtsontan erabaki dugu hilabeteko azkeneko asteartearekin egingo dugula, pandemia dela eta gainera online parte hartzeko aukera ere ireki dugu, zitalde irekia da, ez da fijo batzu behoten garen beti, eta apirilean landu genuen poeta izan zen Joan Margarit, duela hilabete batzuk iltzena, eta bueno, Josu Jimenez Maiak ere beraren poesia batzuk itzuli zituen, eta bueno, saio polita izan genuen, eta hori da, apirilean zehar, egin izan ditugun ekitaldiak edo kimenak. Maiatzerako ja dagoeneko larun batean izan genuen lehenbizikoa, eta izan zen, hain zuzen ere, ueurekin batera, Nafar Ateneoak irakurle talde zuzendutako literatura kritika ikastaro bat. Eta, bueno, zera, larun bateko izan zen hirugarren saioa, UEMko eta EH-ko irakaslea den Amaia Serranoren eskutik izan zen, eta bertan landu genuen Gerra Zibilak euskal literatura, bueno, pues, nola landu izan den, eta generoak ze tratamendu izan zuen. Orduan, bueno, oso, saio politia izan zen, dinamikoa eta interesgarria. Hirugarren saioa, aurrekoetan izan ditugu ba, saiakeraren inguruan, euskarazko saiakeraren inguruan beste saio bat, lehenbizikoa izan zen emakumezkoek idatzitako euskarazko literaturaren inguruan, oso interesantea baita ere, eta azkenekoa, laugarren saioa izango dugu ekainean. Maiatzekoa ja da, pues, izan genuen larun batean. Bueno, urrengoak datozenak izango dira maiatzaren 24ean, eta Iruñeko udalarekin batera antolatutako ekimen bat izango da, Lurde Siriondoren omenez eta bere ipuine eta bai, ipuine eta kanten kantetan oinarrituta
abrondo esaten dudan taldearen izena, Andeli eta Zirrikituen Jostunak taldeak antolatu du olako, nola deitzen diote? Ipuin musikatuak? Hori da, bai. Kontzertu dramatizatua. Kontzertu dramatizatua horretu da. Bai, antzeko zerbait. Maiatzaren 24. Kontestaren izango da, maiatzaren 24. Arratsaldeko 7:00. Eta, bueno, itxura polita dauka. Maiatzaren 25. Berriz ere Jose Bilbidador talde, poesia talde saioa egingo dugu, irekia. Animatzen den nahi duenarentzako, ba, bueno, bai online, ba, Ateneon bertan oraindik ezin da, zera, konfinamendu baldintza direla eta, bueno, pues oraindik ezin garelako jende asko bildu, baina online bitartez aukera egongo da. Maiatzeko hilabetean landuko dugun poeta edo izango da Maia Lasa. Oraindik ez daukagu konfirmatuta bera bertan egongo den, baina bueno, pues agian online ere konektatzea saiatuko gara berari eskatzea konektatzen den gurekin egoteko. Bestetik, aurtengo Iruña Hiria poesia sariketa, bueno, itxea dago epea, hilabete honetan zehar landuko ditugu lanak, eta hile bukaeran jakingo da zein izan den irabazlea. Bestetik ere, badaukagu hemen baditu 14 erakusketa izango da Leitzan, maiatzaren 17-tik 23-ra ikusgai, eta maiatzaren 19-an erakusketa horretan azaltzen diren Leitzako emakume batzuren familiak ere bertan egongo dira, osan, antolatu dugun solasalditxo batetan parte hartzen. Hori izango da, maiatzaren 19-an, arratsaldeko 7:30 Leitzako herri aretoan. Vale. Eta gero bestetik ere badago pixkat, hau da pixkat primizia, baina bueno, uste dut interesgarria dela behintzat zera berri ematea, bada egitasmoa sortu zen pandemia garaian, eta Merona da Nafarroako erregina izan zen Angulemako Margarita 16. mendean idatzi zuen liburu potolo bat. Eta Meronaren estrukturaren antzekoa zeukana. Orduan, pandemia garaiontan pasatu duguna eta horrendi bukatu dugun honetan euskalgintzan sartuta daude pertsona batzuk pentsatu zuten ideia ona izango litzatekeela eta Merona euskarara ekartzea itzultzea. Eta, bueno, pues urtan gintzen Nafarroa ere sartuta dago egitasmo horretan eta pues beste erakunde eragile pertsona batzuekin haien artean Iruñako udala eta buktegi pues martxan jarri dugu eta Merona itzultzeko lantaldetxoa. Eta bueno, pues beste gauza batzuen artean eta bueno, pues hemotan berrikeiago ematen joango gara, baina oraingoz pues nahi dugu bideotxo bat atera, pixka bat, eta Meronaren itzulpenaren proiektu hori izango denaren nondik norakoekin. Urrian izango da, jada itzulita dagoen lehenengo zati baten irakurraldi iriki bat kontestablen, eta urtero asmoa da, ez dut esan, baina liburukote bat da, hori bai esan du liburukote sendoa, orduan asmoa da 7 urtetan zehar burutzea itzulpena. Orduan urtero zati bat itzuliko da, eta urtero egingo da itzulitako zati horren inguruan irakurraldi bat, edo alako ekimen o ekitaldiren bat. Orduan, bueno, horren inguruan ere crowdfunding antzeko bat den konke abian jarri, baina bueno, horren informazio gehiago kontatzen joango naiz urrengotarako. Hori da. Bueno, orduan, gero, azten bazaizkigu ez, aipatu dituzun jarrurak, non kontsulta dezakegu? Bai, Ateneoren webgunean, hor da informazio guztia, behar diren link guztiak, ordutegiak, lekuak, guzti hori
zehaztuta. Boletina, papelesko boletina jaustatzen dutenek horiek badukate, baino papelesko boletinarik ez daukate, no? Ba, atelore web horrira jo eta bertan aurkitu dezakete informazio guztia. Imaginatzen dut guztia beti ere tokia reservatuta, ez? Aforoaren kontu honen gati. Bai, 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 egia. Eskerrik asko gogoratzagatik. Zer, adibidez, maiatzaren 24ean egingo den Lourdes Iriondoren lanaren inguruko kontzertu dramatizatu horretan beharrezkoa da izen ematea. Orduan horretarako edo Ateneoaren webunea sartu eta horre eman daiteke izena, bestela Ateneora deituta edo bestela Ateneoren emailera idatzita eta Ateneoren emaila webunean aurkitu daiteke, ze orain txen buruz ez dakit. Eta, bueno, bestetik aipatu duzun poesia taldea, ez? Ilabeteko azken astearteetan batzen zareten talde hori, hor nork parte hartu dezake eta nola? Ze esan duzu irekia dela, ez? Hor printzipioz edo nork parte hartu dezake. Osea, hor asmoa da, bueno, ilean behin biltzen gara, hilero, bueno, poeta bat aukeratzen dugu, eta poeta horren pixkat ibilbidea eta bere lana, ezagutu ez aparte, ba, bere poetak eta bere poesiak errezitatu egiten ditugu. Orduan, online ere konektatzeko aukera dagoenez, printzipioz edo zein konektatu daiteke. Orduan, dago muga bat, baina no, muga hori ez dakite, un pertsonetakoa omen da, orduan, ez da gaur, hori fizikoki, oraindik Ateneoan ezin gara bildu, baina, bueno, baldintzak aldatzen diren, eta horrego kurtsora begira, ba, bueno, pues, azalduko ditugu, ikusiko dugu nola izan ematea berrezkoa den, edo nola antolatu. Baina orain goz, online, aukera dago, konektatzeko, eta entzule bezala ere aukera dago, konektatzeko, ez da berrezkoa parte hartzea. Orduan, poesia interesatzen zaion edonork, esteka aurkituko du web horrian? Bai, jetxi plataforma bitartez, Ateneoren web horrean sartzen baldin bada, hor aurkituko dugu esteka, eta hor jetxi plataforma denez, hor klikatu eta nahikoa da, ez da ez instalatu behar, ez da ez ere ina, oso roxa. Primeran, ba, ez dakitia bukatzeko, zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken, ala jendea animatuko zenuken, ez parte hartzera ekintza hauetan? Bai, nik uste dut, bueno, pena, bueno, interesgarria dela, ze gainera, bueno, kontutan edukita, adibidez, Jose Miguel Vidador poesia taldea, ez da beharrezkoa libururen bat irakurrita ekartzea, baldintza bakarra da, o baldintza edo, ez, nora esan, poesia gustatzea eta gogoak edukitzea, bueno, pues, zer egiten dugun no, jakiteko, eta, pues, animatzen baldin bada norbait parte hartzera, ba, ateak irikita. Orduan, interesgarria zen daiteke eta. Bai. Eta bai. Iaztero autore desberdin bat ezagutzea, ez? Autore desberdin baten ikutzea, eta... Bai. Gainera, autore, bueno, saiatzen gara, hilabete batean bertako norbait euskeraz idazten duen poeta bat izaten, eta urrengo hilabetean, ba, euskeraz idazten ez duen batena, eta itzulpen izatea. Eta hilabete batean emakumea, gizonezkoa tartekatzen ere saiatzen gara, bueno, pixkat berdintasun kotuak eta mantentzeko. Saiatzen gara aldugunetan eta kontutan edukita orain online ere aukera dagoela parte hartzeko, ba, bai idazlea edo bai itzultzailea ba, bertan edukitzen. Bai iruditzen zaik interesgarria dela jendeak parte hartzeago, jendeak konektatzea eta bai, sareak sortza, ez? Nola baita ez duen artean. Eta, bai, buski. Ba, mila esker, Inez, gure kristalina, eta kontatuko diguztu datozen hilabeteetan, ze gauza berri datu. Oso gie, eskerrik asko zuei. Beste bat arte. Beste arte, bai. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.